Larun batean jarriko da martxan 5G teknologia Euskal Herrian lehenengo aldiz. Vodafone konpainiak eskainiko du zerbitzua Ego Euskal Herriko 4 hiriburuetan. Oraingoz lehen pauso bat, baino ez da. 5G sare ultralaster bada eta sakelekoan interneten erabilera bizkortuko du. Baina bestelako gailuen arteko konexioak ere azkartuko ditu eta espero da iraultza ekarriko duela gauzen internet esaten dioten arlora. Momentu sakeleko telefono jakin batzuk bakarrik erabilia izango dute. Samsung Galaxy S10 modeloak, LG-ren V50 5Q modeloak eta Xiaomi-ren Mi Mix 3 modeloak. Vodafonek kanpoan utzi ditu Huawei-ren modeloak, argitu bitartean Google-ek Txinako konpainiari jarritako betoak ekar ditzaken ondorioak. Dena den, agerian geratzen da paradoxa bat, Vodafonek Huawei-ren azpiegiturak baliatu dituela 5G sarea martxan jartzeko. 5G-a 4G-a baino 10 edo 20 aldiz bizkorragoa izango da, eta datuak azkarrago deskargatuko ditu. Baina antena gehiago beharko ditu estaldura eremuan eta dagoeneko sortu dira herri plataforma batzuk teknologia berri horrek osasunean sor ditzakeen kalteak salatzeko.